Errizatituan, errizapalduan, askatasun irrintzi da gure kantua. Bi estaturen menpe aspalditi gaude, bildu gaitezen denok herriaren alde. Euskal Herri zati duta zapalduan, askatasun irrintzi. Abenduaren zeina denok bildura. Independentzia eta feminismoa. Independentziaren belaunaldia izatea erabaki dugulako, bildu independentziara. Independentzia askatasuna gora Euskal Herria, gora herri askea, gora Euskal Herrepublika, gora jende libre herri askeak, gora herri askeak. Etxean nahi ditugulako eta bakean bizitzera erabaki dugulako, euskeraz bizitzea erabaki dugulako, gure gorputza eta bizitzaren gaineko erabakia gurea delako, prekarietatearekin emaitza erabaki dugulako, gure hezkuntza propioa erabaki nahi dugulako, bildu independentziara. Gora herri askeak independentzia. Denok independentziaren bidean, eman urratsa. Abenduaren 6an denok Bilbora. Gora herri askeak.